bidaiaren esanahia da erronka, esperientzia eta batez ere ikasteko aukera. Bidaiatzeak niretzat suposatzen du ezinbesteko gauza bat, gure maila hobetu nahi balin badegu oso argi daukagu, ba, nazioarteko txapelketetan parte hartu behar degula, bai ala bai. Gauza positibo asko ditu, baina badaude beste batzuk ere gogor xamarrak direnak. Benekien zaila izango zala, joko olimpikoetan egoteak ba, ametsa suposatzen zuen. Neri gustatuko litzaidake Milanera ez bagea iristen jakitea gure hoberena eman dugula. Eta oraindik hoberena ez da iritsi. Borroka da segurenik gure lema, hori egitea posible bada, orduan zergatik ez dugu lortuko eta zergatik ez gea hortan saiatuko. Ba, estapenak izan ziren oso gogorrak, ez genukan ideiarik. Eskerrak gure aurretik egondako familia bat gelditu zen, beraiek zekiten guztia irakasteko, baina zen nahiko kaotikoa. Ez dut uste nik Mikel erakarri nunik, ez? Berak ikusten zuen, ba, aste burutan eta kanpoan egola, ordu asko eskaintzen izkiola kurlinari, hasieran ez hitzaion bat ere erakargarria egiten, baina gero pixkanaka, ba, juntzan engantzatzen. Hiru urte behar izan ditun, ba, pixkat ikusteko ba, kurrina kirol interesgarria zala bai alde batetikan praktikatzeko eta gero beste alde batetikan berarekin ere aktibitateak egiteko. Eta bosteko urtarrian hasi balin baginen, ja, ekainean, ja, gure Espainiako lehenengo txapelketan parte hartu genuen. Eta gure hola arrakastan ikuset handiena izan zen emakumezkoen taldean, lehenengo aldiz Espainiako txapelketa irabazi genunean, 2011an, pentsa. Osea, urte behar izan genitun. Niretzat bi momentu egon dira, bate izan zen 2018an, munduko misto txapelketan zigarrezko domina lortu genuenean. Benetan hor gure helburuak eta batez ere gure ametsak gainditu genituen. Domina honek pentsatzen dugu balioko digula baita ere hori, goi mailako kirolariaren agiria lortzeko. Pistari gabe lortu duguna lortzeko gai balin bagea, ba, pentsa, ez? Pista batekin. Ez que nazioarterekin askotan konparaketan negatiboak egin ditzazkegu. Pistarik ez dut, ezin dut entrenatu nere arerioak egiten duten moduan. Bueno, nik ikusten dut hori, abantaia asko hartu digutela. Ez, orduan gu aigea hobetzen, baina gure aurkariak ere bai. Orduan kosta egiten da orain, ba hori gure aurretik hasitako hoiek, ez, ba harrapatzea. Jaka guretzako izan da aukera bat. Izotz espezifikorik gabe ondo aritzeko aukerak edo zero zian. Pista dedikatu gertuena Suizan zegoen eta horretarako hegaldi bat hartu behar genuen eta izan da zeruan eguzki izpi importante bat. Horri gabe ezin izko izango litzateke. Usten ditudanean, oreinak nola ez jakan, ikusten dut behaiek ez dutela pentsaten eta bakarrikan egiten dute egin beharrekoa, behaien bizitza oso reaktiboa da, ezta? Eta bai Oiane eta nere kasuan, batez ere nere kasuan oso proaktiboa naiz, segurenik preolimpikoan eta azkenengo denboraldian gauzak gehiegi pentsatu ditut eta hori niretzat ez da bat ere lagungarria izan. Egin behar den gauza bakarra da jokatu, disfrutatu eta ez gehiegi pentsatu.
Bai, egia esan, azken preolimpiko hori begira, beste modu batera imaginatzen genuen. Sasoi honean jungo ginela eta gauzak ondo egiteko preste egongo ginela eta azkenean ba ez espero genuna, baina askoz ere gogorragoa izan da. Там наверняка интересует Анну и Алексея то, что происходит. Аюда! Не давали этот камень, и не это... получится в Испании этот бросок. Еще два. И это означает, что счет становится 9-2. Ну и в пользу команды России вращается в современных реалиях. При современных. Hau ez da momentua ba gauzak alde batera usteko, baizik eta borrokatzen jarraitzeko, eta orduan ez da inoiz porrota iritsiko. Bueno, preolimpikoaren kolpea eta gero orain zerotik hasten gea, eta beti kolpe baten ondoren, ba, beti jarraitzen dugu gogor. Bi mila eta hemeretzian, agolatuan sartu ginen, aurrera begira nahi dudan gauza bakarra da berriro sentsazio hori ere sentitzea. Momentu txar bat da, eta orain berriro, zapatila jarri, eta egin dugun guztia berriro errepikatu. Hombre, batez ere abiadurak, ezta? Azkeneko txapelketan abiadurak igual agian izan dira hobetu behar genituen gauzarik importantena, osak abiadurak eta gero batez ere komunikazioa, jakin non gauden, zer egin behar dan. Oraindik ez dugu esperantza hori galtzen, ze badakigu maila ona daukagula. Eta oraindik gaude zai, ea noiz etorriko dan gure momentua berri, ze nik uste dut gertu dagola, eta, bueno, bai, gai garela gauzak hobeto egiteko. Helburua ba, Espainiako txapelketak dira, txapelketa horiek ematen dutelako giltza gero ba, Europa mailan edo mundu mailan aritzeko, nazioarteko selekzio bezala. Hasi ginean ez geneukan ia inungo aukerarik mundu mailan aritzeko eta pixkanaka dordoka txikiak bezala lortu genituen gure helburu guztiak. Goi mailan eta azkenengo fasetara iristen zarenean pauso horiek askoz mantsoagoak dira eta asko kostatu zaigu eta asko kostatuko zaigu pixkanaka hobetzea. Baina azkenean borroka da segurenik gure lema eta badakigu beti borrokan ibili beharko gehala. Olimpikoetan egoteak ba ametsa suposatzen zuen. Bagenekien hori izugarri zaila izango zala, ikusita ba hori bakarrik 10 taldek hartuko dutela parte, ba gure aurretik izugarrizko potentzia pila dudelako. Joko olimpikoen helburua ez danean iristen, esan behar duzuna da, bueno, ba, gutxienez lan guztia egin dut. Saiakera hori egin dut, oso gutxi iristen dira joko olimpikotara eta hori ez du esan nahi nire lana gaizki egin dudanik. Berriro orinak izan behar geha eta askotan gehiegi pentsatzea eta gauzak edo marka jartzea hemendikan lau urtetara edozein gauza gertatu daiteke. Dakidana da hor ametsa hori beti hor egongo dela. Benetan amets bat baino gehiago da. Kirolariak gara, horien eta ni betirako izango gara kirolariak. Niri gustatuko litzaidake gutxienez, Milanera ez bagea iristen, jakitea gure hoberena eman dugula. Eta oraindikan gure hoberena ez da iritsi. Norbaitek iritsi dala esaten badu, fijo apostu egiten dut konfundituko dela. Gure puntu hoberena iristear dago, baina horretarako lan egin behar dugu, eta batez ere gehiegi ez pentsatu, iritsiko da.